mezuak baino gauze berik, bertako aurkezliek baino gauze berik, bertako galderak baino gauze berik. Eneko hainitze ez zegoengatik bai, bertako lehiakidi baino gauze berik ez dau. Eneko betiko ikasitaia... Ba, ja, pixkanaka... Ez dala barazki bat. Ez, garbi, elitu egon. Aurreko finala eta gero, hainitze, bueno, ez beste €103 eskuratu dituzuelako ja final bat eginda. Eta hortxe bile ginen, tomatik eta aguakati egora eta bera. Bueno, ze modu zerrian, zesan dizute? Ondo. Ondo guatzela, bai. Plazer bat alazuek ikusten. Bai. Ongi etorri gaur bai, 3. saioa zuentzat, eta atiek zabal-zabalik, hau pasuek. Bestalde, Eneko eta Maren, bigarren ez gaur gurean, goierritarren konkista omen da hau, Eneko. Espero baietz, no? Espero baietz edo, ez da? Aipatu dugu gainera, aurreko zakua alegia astigarragar anaiek nola eraman zuten. Asmoa, Maren, zuek etxera eramatea? Bueno, alba da. Alba da. Hortarako urrats berriak ematen, goazen bizkanaka, baina saioan egon kortuta, senditzen duzu, zeuen burua? Bai. Aber gaur, estamos. Basegi egon kortuta. Animo, bikote! Aintzane eta Jakes ongi etorri. Aintzane, Gernikarra zu. Bai. Jakes, Mauletik zatoz. Bai. Bai, eta pandemian Aintzane gu oso triste egon ginen danok, baina zuek biok ez. Pandemian ezagutu eta bikote eginda. Bai, hemen gaude, bai. Zoragarria da guretzat, Jakes bestak beste animatu zaretelako, hementxe miluzen zabetelako, zer dela eta zein animatu da biotatik, etortzen? Aintzanek izan zuen telefonoan proposamena parte hartzeko, eta komentatu genuen, eta baiet, zare egiten dugu, orain jubilatu berriak garabiak, erronka berri bat. Ondo moldatzen zarete, bestalde horretatik? Telebistari begirata? Bai. Aleginduko gara. Ondo, behintzet animatu bai Aintzane eta hemen zauzien. Bai, hori da. Ze ondo guretzat, ongi etorri! Eskerrik asko. Ondo denok, ondo prest, publikoare bai? Fenomeno, aztera goa! Itxon, ez zentzun ondo. Publikoa prest, bai. Bai, batek erantzun. Publikoa prest? Hori bai. Oso beto. Bueno, Bilbo urretxindorra. Hori da. Ikastola, ipazue. Eskatzen dutelako, noski. Horrela, ez gara txaloka hasiko gu ere. Hori da, ona lanera gatoz danok. Eneko hainitze, pareak osatzeko momentua iritsi da, superheroiekin egingo dugu jolas. Basari ezale, Eneko? Ez hola asko, baina, bueno, a ber, ez daunek tokatzeien. Ondo, zineman ikusi ditugu, gehientsuenak bai behintzet, nordu maira? Ni. Eta paretan, superheroiak alde baten, eta zineman gorpuztu zituzten aktoreak bestien. Guazten denpora. Superman? Ben Affleck. Ez? Spiderman? Hal Berry. Ez? Jakats. Superman? Christopher Reeve. Haupaneko. Catwoman? Hal Berry. Vale. Wonder Woman? Gal Gadot. Vale. Hain? Iron Man? Ben Affleck. Bez? Tuz? Spiderman? Pantalla sakatzeko ere superbotereak behar izaten ditugulako askotan. Tira, ez gara bide honenetik hasi, baina, bueno, txukun burutu dugu ariketan. Superman, Christopher Reeve izan delako lau filmetan, Batman eta Ben Affleck, Batmanen pelikula beginean, Ben Affleck egiten duelako Batmanen papera, Spiderman eta Tobey Maguire, Wonder Woman eta Gal Gadot, Iron Man eta Robert Downey Jr., hau da super ingelesa, eta Catwoman, Halle Berry. Zuek azkenean, 3 zuzen erantzun da, 30 puntu. Ondo! Ni oso zale superheroiena, baina gure umetako Superman eta Christopher Reevena, asko. Tiko bihotzen. Bai. Eneko Maren, komikiekin egingo dugu jolas, basari ezale? Oso gutxi. Oso gutxi. Bueno, komiki klasikoak izango dira ezagunak, nordu maira? Ni. Maren, hartuleko mesedez. Rekasko. Eneko, nortzuk diren egileak, sortzaileak, asmatu beharko dituzu? Ia sorti dauen. Guazen Maren, denpora. Mortadelo eta Filemon? Gregorio Muro. Ez? Popeye? Gregorio Muro. Snoopy? Charles M. Schulz. Oso ondo, Eneko.
Mortadelo eta Filemon. Francisco Ibáñez. Oso ondo. Popeye. Elsie Chrysler Segar. Vale. Gain. Potxokiak. Peio. Oso ondo. Gartxot. Asisko Urmeneta. Oso ondo. Vale. Asisko sartu da. Asisko ere sartu da. Bai. Asisko ere sartu delako, noski, aizue, komikizale zaleak ez izateko, ondo aritu zarete, Snoopy Charles M. Schulzena delako, Popeye Elsie Chrysler Segarrena, Mortadelo eta Filemon, Francisco Ibáñezena gertuen tokatu izan zaizkigunak umetan eta guri behintzat, Justin Hiriartena edo paper hori alegia Gregorio Murok sortutakoa da, Potxokiak Peio ez izena duen arren, Pierre Culliford da egilearen izena, eta Gartxot Asisko Urmenetarena, eta bai, azken hau ere sartu denez, 5 zuzen erantzun da, 50 puntu! Bueno, maitasunearen rankinean Asisko Christopherren askoz gora hau dau. Zalantzari gabe. Aintzane jakez, parekin hasiko gara, nor joango da maira? Nina. Aintzane, hartu lepo mesedez. Jakez, zure zeregina, superheroiekin jarraituko dugu, baina superheroiek ere badute izen bat normalak direnien, botere barik dabiltzenien. Hori izango da, asmatu beharrekoa, ia sortie dauen, guazen denpera. Sakatu bat, Aintzane. Peter Parker. Superman? Nes? Clark Kent. Captain Marvel? Ez? Selina Kyle. Catwoman? Bale? Gain. Clark Kent. Wonder Woman? Ez? Hiruak kontuz. Bruce Wayne. Captain Marvel? Ez? Hartu lepo Aintzane mesedez. Bai. Eta superheroi batekin lotura egiteko ariketa hau egin zaizue super zaila. Zuei. Kaso, izan hori guztiak ezagutzea ere ez delako erraza esandakoa, superheroien egunerokoan ze izen eta erabiltza dituzen. Clark Kent da Superman, Bruce Wayne izena du Batmanek, Selina Kyle eta hau ondo erantzun duzue Catwoman da, Peter Parker da Spiderman, Diana Prince da Wonder Womanen berezko izena eta Carol Danvers Captain Marvel. Azkenean, 4 akatsekin, 0, super 0, borobila, lastima. Bueno, hasi baino ezkara egin, eta hemen puntasko banatzeko bururrengo proban bai. Eta superbotere bat ere bada, imintzioka kontzeptuak asmarazteko gaitasun hori. Superbotere hori du nekok, esaterako, hartu lekua beraz, bazen maitxora, imintzioka eta supermarrazkiak egiten ere ea asmatzen dugun. Hortxe lau kontzeptuak, eneko prest, denbora. Pertsona bat. Bozketak, epailea, botoa eman, presidentea. Gertu? Lehendakaria. Ez dakit, paso. Horretan dabil, beste zer behar dugu. Hauteskunde. Eskiatu. Telesilla. Osondo. Gain. Vale. Ez ezena. Adarrak. Vale. Imintzeko bat daukagu, Bai, botoa eman. Esan duzu lehen. Bozkatu, hauteskundeak. Vale, Ondo. vale, ondo. Azkena? Txoriak, enarak, usoak, baiet, tikak. Bai, onartu, aukeratu. Eiza, eiztaria, eskopeta. Hartu lekoeneko mesedez. Ondo, zikoina. Txori bazela, egazti bazela, bueno, irudi horrekin bai, baina gian pikutik gero sakutsu bete do. Bueno, eta gero testuinguraren arabera, zikoinak Parisetik abiatzen direnean bai, umeak dakartzatelako. Da bestela? Amezketa inguruan egaztiak ikusitakoan, tiro jotzeko joera handiagoa dagoela, ez da? Bai, zikoineri, ez? Zikoineri ez. Usotxuri, bai. Ai. 3, oso ondo 60 puntu! Eneko Tamaren, ea ba, hasi gara, baina markagailua puzte aldera, nor jarriko dugu imintzioka. Ni Maren, oso Aupa, Maren. hartu lekua beraz. Eta ea ba,
laukotea oso osorik osatzen dugun. Presmaren, denbora. Botilla. Tapolla. Venga, bero. Zer da hori? Basoa. Edalontzia. Platera. Ez. Hasieran bere Otordua. gara. Zer da hori? Sudokoa. Bai, bikain. Tximista. Tximista. Ekaitze. Venga, bero. Trumoia. Vale. Bai. Ea marrazki hori. Basoa. Alkola. Kopa. Tapolla. Zer da hori? Tapoi ezberdinak da, kortxoa. Tapoi funtzioa egiten du, baina kortxoa zen. Beharrian duena. Eta amaren izurdea ikusi bezalaxe izutu ere egin zara, eh? Oitek ore, Ez kara igerian hasiko, ez da? Biluzeko platoan. Bi oso ondo 40 puntua, Oh. pazuet. Aintzan eta jakez, ez dakit pandemian zehar etxean, inintzioka eta bestelako jolasetan ari ditu otezareten. Bai, biri gara. Bestelako jolazan, bai. Bueno, dena Bai. dela. Danok, bezala. Isilik kasu honetan, nor jarriko dugu inintzioka? Hau Aintzan baitzane. hartuko du lekua, oso ondo. Jakez, garrantzitsua hemen, proposamenak botatzea, eh? Etengabe, eta ea, estrainekoz, puntu batzuk pila zaitugun. Ados? Bai. Denbora. Aukeratu? Sakatu. Hori da. Hotz. Zer da di? Dutxatu, garbitu, jaboia, txampu, jaboi, Beste zeo zer? tenisa, pilota, txisterra, Venga, joko urbiltzeko az. garbi, pilota, Beste bat. zesta punta, Ez, beste bat. Ea marrazten. botoila, Zer da horiak ez? koktel molotov, Bueno. ez tegit, Eta hau? arropa, jersea, Ai, Bai. bikain. Ez da koktel molotov? Botoila, tutua, esnea, Bai, Ona zen. bai. Azkenien sartuta, ontxe, bueno, zalantzi koktelero baten antzaba zeukan. Bai, tutua, ondo sartu ez dakit, jakez igumetan tututik molotov koktelak ematen hau zioten, edo? Alakorik ez da, jakez? Gamo zen esnea edo, dena dela. esnea bekarri. Esnea, bai. Bi oso ondo aintzanaiak ez 40 puntu! Guazen hitz ezkutuak zain dituguta, eta lehenengo bikota jarriko dugu lanien, neneko hainitze, hainitze bat ulekora. Bortxe, hitzak gordeta, eta ia alik eta gehien asmatze ditugun, guazen, denpora. Paso. Unibertsitatean, Ikasi. bukaeran, Diploma. bestea, Tituloa. Bai, ondo. orain, Udazkena. basoan, Ontoa. Bale? atzerrira, Bidaiatu. izena, Atzerria. lengua, Eskursioa. bestea, Paso. paso. Lizean, Oreinak. ibilgailua, Tratorea. Oso ondo. Ondo.
Betiko hemen barne referentzia horiek guztien zenbat balio duten. Traktoreak non izaten direlako? Amezketako licea baserrin. Licea baserrian, segulako traktorea dago. Eta onto honak ere bai, antza, eneko. Aritzen zarete, bilata? Oantxe sandek, haitu. Bai, ez Baina, da? bai. Bilatu bat ere, bueno, kasu honetan basotik ekarri dituzue, 60 puntu, oso Ondo, ondo. egitze. Eneko Maren, bai harriko digu traktor horri martxa, hemen Hori. puntuak bildu behar dituguta, nordu maira? Ni. Maren, hartu leko emezedez. Eneko lanerako prest, zauz? Ikusiko. Ikusiko, bai, baina etorrita? Bai. Iaz matze ditugu nitzak? Guaztain, denpora. Eskolan, Ikasi. bazkaltzeko, Jangela. Bale? Gain. elizan, Apaiza. musikako, Kantatu. dindandon, Ego. Kanpaiak. tokie, Kanpainu berra. antzekoa, Kanpetokie. paso. Bason, Arbolak. animalie, Oreina. hortza hondik. Bi Bi berra. hortze Bai. handiak, bai. Geografia, Mapa. Oso ondo. paso. Sofan, Etzan. azpin, Hartu leko Maren? Ikasle pixu baterako kontzepturik egokiena, hautsa! Izango da eta mordo bat. Bestalde eta ondo irakurtzearen garrantzia azpimarratzen dugu, kanpalekua. Bai. Kanpaiak baino, Bai, kanpinean kanpamentu eta edo, bai. joateko lekua da kanpalekua. Dena dela, kanpai dorreak dindon egiten duen bezala, zuek bi zuzen Oso ondo. erantzun da. 40 puntu, oso ondo! Oso ondo! Gain. Hemen sekretuek, Eneko eta Marenen etxeko sekretuek, alfombra azpian eta sofan eta hortxe, hautsa. Oso ondo. Aintzane jakez, beste beste egin beharko dugu, nordu maira? Honen bera. Jakez, hartu leko emezedez. Ondo. Garrantzitsua banaka joatea, eta iaz matzen dugun, hortxe gorreta dauden hitz eskutu horiek, haupa jakez, denpora. Iguzkia, Ilargia, lekua, ondartza, lekua, solariuna, odeiak, planeta, paso. Paso. Itxasoan, arrainak, zortzi, ozeanoak, beso. Oso ondo. olagarroa. Ai! Venga. Paso. Etxea, Hartu leko jakez! Lastima demolaki ez egiten duela. Zeruari begira ere aritu gara. Eguzkia eta odeiak eta bertan egoten direlako. Bestalde, harrigarria jakez xingarrari paso nola egin diogun. bai, baina... Zer gabiltza dietan, akaso? Ez behar bada, berak ez zuen ezagutuko Ja. hitza Hitzarengatik, horregatik. bai. Xingarra. Baina bat sartu da, beraz, 20 puntu zuentzat. Eta markagailuak momentuz, zonela ditugu ikus dezagun. 150 puntu pilatu dituzte amezketan. Ataun Idia Zabalen 150 puntu, Gernika Maulen 60 puntu ditugu. Eta tribunen berbatoz. Eneko, zeu lehenengue momentu honetan erantzuten. Venga. Zeure eskueltzi edan nahi. Bai. Guazen, sorte honden para. Lotxabakoa. Motorzikina. Oker, Bermeon. Ankindo. Negartia, Lapurdin. Larbantxipa. Lotxabakoa. muturtzikina, Oker, Bermeon. ankindo, Negartia, Lapurdin. pesia, Neko? Lotxabakoa. Mutortzekina. Oker, Bermeon. Ankinda. Negartia, Lapurdin. Nauna. Zapaburua, Zaraitzun. Lardantxipa. Ahopean esan. Zenetik irten. Lotxabakoa. muturtzikina, Oker, Bermeon. ankindo, Negartia, Lapurdin. Eta hortxe larri ginen, denbora bizka gehiago behar genuen, azkenean hori bai Marenek bi zuzen erantzun da, 20 puntu! Hemen Eneko Maren urrezko araua da, Barenek jakin durrenkera, baina definizioa irakurri arte. Bueno, berantzuna, ez da, baliogarria. Ederto, Eneko, zeurekin hasiko gara prest, erantzuteko. Guazten denpora.
Zerbait egiteko trebetasun handia etxarri aranatzen. Libresa. Zerbait egiteko trebetasun handia etxarri aranatzen. Enantzua. Mizkina jatun eskasa bastanen. Txintxilla. Zerbait egiteko trebetasun handia etxarri aranatzen. Enantzua, Mizkina jatun eskasa bastanen. kalaro, Zerbait egiteko trebetasun handia etxarri aranatzen. Enantzua, Mizkina jatun eskasa bastanen. libresa, Apurra. posia, Beti, Hondarribian. kalaro, Dilista, Nafarroko Pirinioan. txintxila, Aurdundu. Hau, hau! Ez dut berritu. Hau! Errebotea hartutakoan, lana ezelako aurrekoak errepikatzea soilik izaten, gehiago asmatze ere bai, eta jakez, hortan maixuki aritu da, 5 zuzen erantzun da, 50 puntu! Bale, Aintzane. Eta hirugarren taula bez dagoen lekutik abiatuko da, jausten diozuen. Aintzane, zeu, erantzuten, lehenengo arain. Guazen, denpora. Ergela, kaikua. Petrina, Ergela, kaikua. Miuria. Jakez, ni. Miuria, ergela, Neko orain bai. kaikua. Mentxa. Alea bia iparraldean. Miuria. Tolestu leitzan. Dolostatu. Aserretu. Deabruak hartu. Prakei eusteko uala, otxandion. Petrina. Arrautza, Santa Grazin. Oilo uzkerra. Ies egin. Olaina jaso. Alaie. Eta hori izango zuen, eneko gakaso presa, taula guztia osatzeko, jakesen txandan ere sartu delako, baina azkenean buelta-bueltan taula guztia osatuta, bikaina puntu! Markagailuak nola geratu diren lehenengo fasa hau eta gero ikusteko momentua. Mezketan 250 puntu ditugu. Atalmen eta Idiazabalen 150. Aintzane Jakez 110 puntu. Gernika Maulen, baina ze bikote derra osatu duzuen. Ni luzera etortzeko. bueno, zuekin ere Bueno, Aintzane, ze moduz, ibili da. Ondo, ibili zarete. esperientzia berria, erronka berria, helburua beteta. Ondo, posik, bai. Bide batez, izan ditugun lehenbiziko erretirodunak direlako. Bai. Jakez, horrelako abenturak gehiago edo aurre ikuste dituzu, hemenik aurrera? Bueno, telebistako izarrak izan gaitezke. Begira, bazarete, Gugatik bada, bazarete dagoeneko. Sekulako mila plazerra esker. esan bezala eta lana Mila esker. oso txukun egin da gainera, Aintzane eta Jakez. Mila esker eta hurrengo Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta beste erronka bat, miluzen. Zemen erronka lehiakidea bakarrik ez, etxetik ikusten ari Bai. zareten guztiok eta sare sozialen bitartez jarraitzen gaituzuenok ere, badituzue erronkak, askotan gertatzen delako ilaski hitz bat idazten hasi, akats bat egin, Bai. eta halako bertsio berezia arraro bat sortzea, esaterako presidente idazten hasi eta presidentente idaztea askotan. Beste esanai bat hartzen duelako, presidente batzuk tenteak dira. Nazionala idazten hasi eta nazio anala ere bai, hor bat artean sartuta. Bueno, horrelakoak gertatzen direla, eta gertatzen direnez, pilatu egin nahi genituzke, beraz horrelakoren bat gertatu izan bat zaizue, edo sortu nahiko bazenute, partekatu gurekin sare sozialen bitartez, eta guk erakutsiko ditugu hemen. Pentsatzen abil, Bai, asko baten bat. bilduzkero, ez dakit zer egin, definizio batzuk edo gure lehiakidientzat, begira. edo Oparitzeko, eurek ere, horrela. lanien jarri. Bueno, lanien jarraituko dute, eneko ainitzek eta eneko ketamarenek, zerotik hasiko garori, bai? Baina ondo, eneko ez daukazu kejarik. Ez. Taula dana asmatuta ez. ja oinpozik, Ja. datorren ari aurre egiteko. Hori da. Ondo, eneko maren zen moduz? Pozik. Ondo? Zerotik Bale, hasita. oso ondo. Fenomeno, eneko eta initze hasiko gara definizioekin, ohar txiki bat, frutaren bat aipatuko bagenu, tomatea izango da, akaso? Beraz hori ondo gogoan hartuta, biok prest? Vale. Ea ba, denbora. Ahazteko erraza den kode babesua. Pasaitza. Pasaitza. Pasaitz bat segurua izan adin, izkiekin batera jarri beharrekoa. Pasaitza. Izkiak eta? Zemakia. Hori da. Txartel zemakidunekin egiten den zorizko zozketa jokoa. Zozketa. Ez. Txartelak dira... Loteria. Ibai, tamalez, esako urtegia bizitzen ari den lehortea. Beste modu batera. Lehortea ez... Bota, bota?
Idortea. Azukrez, ozpinez eta espeziaz onduriko tomate saltxa. Ketchupa. Bikain. Aur zein helduen gustokoa den orearen pusketatxoa. Txokolatea ez da. Oso goxoa den beste zerbait. Kroketa. Kroketa. Kroketa zen. Kroketen mitoa be gustute dago, ez da horren besterako, Nola? Bai, ondo dauz kroketak, bai, patata frijidueko beto. Zuen ustez? Maren oso ondo, maren ebraldeko. Etxeko patatak edinot. Kroketa? Netzako ez. Ez, Amezketatik goran larraitzen jatetxean eta emate dituzenak esaterako. Bai. Bale, bai, munduko eguzerik onena, ez? Kroketak. Puntuak biltzi esate baterako hori oso ondo Hori bai. dau. Lau, berroi puntu! Eneko nire taldean orduan eta Maren zurean. Bai. Etxera joango bagina, behira, ikasle pisuan egin genezake afari bat. Eneko niretzat kroketak prestatu, Maren zuk patatak ilazkiretzat. Nahi zuenen? Bale, Nahi zuenen? nahi Bai, zuenean. ostegun batean, akaso? Bale? Propos, ez da? Fenomeno, orain, definizioa pilatzera, biok prest, denbora. Pilota lekuetako frontiseko metalezko xafla estua. Txapa. Txapa, larrua zalean erresumina sortzen duen landarea. Asuna. Bikain, argirik eza. Igintasuna. Ondo, sagarraren pipiten osagai azidoa. Zianuroa. Zianuroa, oso ondo. Ezpata edo sable bat erabiliz egiten den borroka kirola. Eskrima. Kain, eguratxaren nahasmendu handia. Desoreka. Desore... Eguratxoa... Nahasmendu handia, eguraldia kontutan hartuta. Denboralea. Sukalde askotan dagoen kaltzita kristalez osaturiko kare aitz trinkoa. Marmita. Ondo ari ginen, sukaldean? Marmioa. Marmola zen, marmola. Ondo, marmola. Bost, 50 puntu hau bazuek. Eroglifikoak, orain, eneko da initze, ja, lekua eta postura eta hartuta, bai, hau asmatzeko postura dalako, eneko? Eroglifikoak asmatzea kirola ere badelako. Bai, bada. Ezta? Bada. Eneko, ez guztan bateria jotzailea zara? Bueno, jotzailea ez ikasle izan dagoa, eta gusta ez zait. Jotzen zu? Bai. Ondo? Basea bauket. Hortarako erritmo asko behar da, Begira, sekulakoa, eta koordinazioa, eta... Zu bazara be, bai, Nire bai. bateri jolean, naiz, egun ematean, begira, ikasle pisuan afaria, zurekin entxegu bat, Ikustezu hemen. Baitut planak, miluzeri esker. Miluzeri esker, Bizi berri bat hasi dut. Eroglifikoak bikote, lehenengoa, denpora. Irailero gogoratzen ditugu, Dorre bikiak. oso ondo. Do, re, notak eta bikiak. Twin melodiak? Bai, Twin Towers edo Twin Melody. Begira. Irailaren amaik horretan izan zailako, dorre bikien kontu hori. Ederto, batetik bat, ia bigarrena, denpora. Izugarri gustatzen zait, Barre... ez? Bige... Metala. Metala. Bige... Metala bada. Heavy metala. Vale. BGS, bai, heavy metala, oso ondo. Eta zer dio enekok, baterian, egurra? Bueno, Bai. Denetik Zarata pixkat. ateatzeu. Zarata bai, ja. Zarata bai. Ez da musika genero konkretu bat, da zarata. Zarata. Ez da? Bere horretan. oia, amatek. Guazen, azken Venga. eroglifikoa zuentzat, denpora. Nola duzu izena? On, belar... Belarron. On bai? Zer? Belar... Belarra, bustia, intza, on. Bai. Intzon. Onintza. Onintza. Bai. Belar guztia, belarrean intza ikusten genuen, eta on intza hori ikusten genuen. Onintza, oso ondo. Onintza izena duen horbaitentzat, eroglifiko hau sinadura ere izan daiteke. Ja. Home, aldiro sekulako lanak, Bota firma bat hemen, txalon, eroglifiko bat egin behar dut eta. Bikain, Oso ondo hiruak zuten erantzun da, 90 puntu! Oso ondo. Eneko Maren beste horren beste, esaten gabiltzamen etxi gora eta bera, baina non daukazu etxie? Bilbon izango da? Deuston. Deuston. Ondo. Mira. Bilbon ikasten edo Leioan edo... Lehioan, ni. Leioan. Deuston. Oso ondo. Vale. Zema galdera.
Orain beste bat. Kezkatzen garelako, lehiakidetaz, eta... Eta hau erantzun beharrekoa puntuen truke. Ondo, bestiek borondatezkoak die, Komaren? Guazen, lehenengo hieroglifikoa denpara. Lehortu ezazu, Izerdia. oso ondo. Histori erditik banatuta eta erdia behar. Izerdia. Bale. Bai, ez da eneko? Pasmatuta, gero, sigire ikusi dugu. Ondo, bigarren hieroglifikoa, badator, adi danok, denpora. Zuzenekoan ikusi nituen, Negu gorriak. oso ondo. Negu gorriak ikusten genituen, negu gorria asko, negu gorriak. Hemen, Ondo. azpi lehiaketa bat ere abiatu genuelako, etxeko lanaketan horke egin behar zituen, Claro. hieroglifiko gutxien asmatzen zituenak, horregatik dabil maren, Martxa hartuta, Ja motivazioa. Oso ondo. Arrikoa eta gero urrengo kapitulua da, sofastiko eutxak entziera. Guau, tamakala. Asmatu hirugarrena, Denpora. Aurten bizitatu dut, Paretiztegia. paretez, Zaindia. Iztegi bai, Horma iztegia. Horma iztegi. pareta ez horma bai, eta iztegi bat. Horma iztegi, oso ondo. Bai, iztegi, eta esaten ari ginen bitartean jabetu gara, asmatu dugula. Eneko, hautsa garbitzera. Lauro puntu! Bale, esaldi bihurriak. Zondo, begira, bateria jotzeko bezalaxe, esaldi bihurriak asmatzeko ere behar da koordinazioa. Eta bateria jotzerakoan bezalaxe, esaldi bihurrietan askotan zarata izaten da. Izugarria, heavy metala. Ea lanak ondo antolatu da, denak osatzen ditugun. Ados? Eneko eta initze, lehenbizikoa, badator, denbora. Programazio. Programazio. Programazio bera duten. Bera, programazio bera. Bera. Ematen. Ematen, Duten. duten, Irrati. irrati, Edo edo telebistei. telebistei, Esaten zaio. zaio. Bale, oso ondo. Hortxe sartu da, lehenbiziko ondo antolatutan. Ea bokalekin zer moduz moldatzen garen. Badator bigarrena. Denbora. Litro. Ez da li. Litera. Ez da li. Itur. Altuera. Ez L eta gero bokala bat, baina ez da i. Litur. Ez da li? La. Latur, Ez da la, letur, le, li, ez da le, lu, ez da lu. Loteria. lotura, du, Lotura. Lotura du. Lotura. Apaingarri gisa. Ez, lotura. Edo. Da. Edo. Apaingarri gisa ere erabili hori da. Erabili hori da. Bai, sartu da, zer hau. Oso ondo, Eneko. Bateria solo bat. Oso ondo. Adrenalina, Bai. Batetik eta bestetik. Bitik bi. Ondo hori gara, Biazkik barre. Nik negar. Hau da, tensioa. Eta hone dauka grazia miluzen noski. Esan, Iazki. Flipadu bezala. Bai. Oso, onerako, Eskerrak. Bai, onerako. Adiera. Adiera ezberdinak ditu. Bai, ez da, noski, Bai, ondo. noski. Bai. Ea ba, segi dezagun eta zuek ere flipatu hirugarrenarekin. Denbora. Jatetxe. Jatetxe. Ez, Enpresa. enpresa. Diren. Ez, enpresa. Enpresa multzoa. Ez, enpresa. Berekoak. Berekoak. Diren. Diren. Kidekoen. Ez, enpresa berekoak Jatetxe. diren. Ez, Denda. denda. Eta Ez, jatetxe. denda. Denda. Beste bat? Multzoa. Ez, Saltegi. Denda, saltegi. Jatetxe. Jatetxe. Eta. Kidekoen. Arrasta behintzet, Bai. hartu dugu. Punturik ez, baina oso ondo. Ja ba, baina pentsako horre, oraindik ere, ez daukate erabat argi. Hori guztiak, zalantza guzti horiek argitzeko, laugarrena, bokaletz osatu, eta beste pista bat. Denbora. Bizikletan. Bizikleten. Biziklete. Bizikletean. Ez, biziklete. Bizikletetan. Bizikletetan. Bila. Ez, aurretik bokala. Abil. Ez da? Ibil. Ibili. Bizikletetan. Ibili. Ahala. Ahal. Ahal. Izateko. Izateko. Di bokala aurretik. Oinarrizko. Hori da. Elementua da. Hori da. Zuzen! Baina denboraz kanpo. Bi, denbora barruen oso ondo, eta 60 puntu. Eneko hainitze, bale, irribarre hori ikusten daia gauzak argitu direla. Programazio bere ematen duten irratia edo telebistei esaten zaio, lotura edo apaingarri gisa ere erabili ohi da. Komodina jokoan zer da? Katea. Katea? Ikus dezagun? Eskuratu duzu, oso ondo. Kateak komodina ekarri du, Eneko Tamaren, beste hainbeste lortuko bagenu. Hortxe ari ziren, Irazki? Taktika pentsatzen edo, txutxu-mutxuka. Zein da taktika? Esan daiteke edo? Asmatzea. Hori da. Bai, taktika oso nada lauak asmatzea, gero komodina asmatzea, eta gero zakua etxera eramatea. Taktika bezala mundiala. Ea praktikan jartzen dugun? Ados?
Bai. Lehenbizikoa badator. Demora. ETB-en. Ez? Programaren. Ez? Estrenatutako. Ez? Humorezko. 2011an. Estrenatutako. Ez, 2011an. Humorezko. Ez, 2011an. ETB-en. Estrenatutako humorezko programa. Humorezko programaren. Izena da. Izena da. Oso ondo. Non zeuden 2011an enekon? Auskalo. Auskalo. Ataunen. Ataunen, Ja, hori seguruenik da. ataunen. Maren, zu 2011an? Ni Diazabal, Hori da. Bai, ez da. Baina ataunen auskalo, hain da luzea. Bai. Atauneko ze... Eta polit, Eta polita. Txalo bero bat, ataunen. Mira! Horrek esnatzen du gure eneko, Ataunen defentsa egitea. Ondo dago, apuntatuta geratzen da. Bigarrena badator. Demora. Bertatik. Bertako biztanleak. biztanleak. Zenbatzeko. Aurretik bokal bat. Ez. Eta ez? Izendatzeko. Izendatzeko. Asma. Simetria. Ez eta gero bi bokal. Se. Ez da se? Si. Ez da si? So. Ez da so? Sa. Su. Sumatu. Su. Eta beste bokal bat? Su. Ez da? Berba oso klabie da. Bertako biztanleak, zeo zer. Hortxe badago. Hirugarrena, badatorrela. Ea taktika horri hausten diogun. Demora. 30. Itz. Itz. Baino Baino gehiago izendatu. Ez? Baino gehiago. Dauzkate. Dauzkate? Elurra. Izendatu ahal izateko. ahal izateko. Bai. Eskerrazko palita. Zina dira, Daukate, analizirako gaitasuna itzakon aukeratu. Zerto. Ea laugarren ere osatzen dugun. Demora. Honek. Ez da A. Handi. Honek. Ez da A. Aurretik bokal bat. H aurretik bokal bat. Ez da A. Hauan. Eon. Ez da EO. Ean. Ez da EA. En. Eun. Eun. L eta gero bokal bat. Lekun. Ez da leku. Bi arrasto. Ez du zango zer dan oso granditzu dalako hitzabe bai. Venga, bi arrasto 60 puntu. Eneko Tamaren, 2011an ETB-en estrenatutako humorezko programaren izena da, eta la da. 30 marritz baino gehiago dauzkate elurra izendatu ahal izateko. Non gaude? Ez da herri bat. Eneko Tamaren erantzun bat? Erretxekin perno handi. Erretxekin perno handi, ikuste zagun? Finlandia. Finlandia. Erritxikin izango dituzte, elurra izendatzeko... Komodinik lortu ez, baina 30 suomiar bertako biztanleak eun lakuren herrialdea, lakuitza ere hortxe geratu zaigu. Baina kontuz, ze komodinik irabazi ezarren, soka ondo luzauta daukagu, soka luzea, ia taun bezain bestekoa, enekok eta initzek egun eta 80 puntu, enekok eta marenek 200 puntu. Eta amezketarrek komodina, gainera. Presta gaitezen, esateran ninduan, claro, antropologo moduen, esateran ninduan, hemen teoria ezberdinak, claro, teoria ezberdinak, teoria batek dino, hizkuntza gara. Hizkuntza gure berbek egiten gaituzte, eta besteak beste, 30 era elurra izendatzeko, edo inuitek zuria izendatzeko, edo txoriak entzun bazuen eta danan izenak badakizu, edo baten abez, karo ezberdina zara, claro. Antropologo, aritxalo. Bai, asko gustatzen zaidan, kontu bat da, hizkuntza hori da. Ni luze nagoela aprobetxatuta. Bueno, bale, ize helduko nahi. Venga, zozatirara goaz. Zuek idatzi mi luzera zalantzekin eta erantzungo dizuet. Ederto, eneko hainitze, bortxe, ia. Berdintuta eta bainera komodina daukazue. Ia nola kudatzen duzuen hau guztia. Azteko prest? Bai. Guazen, denpora. Nola du izena Iparraldeko ikastolen federazioak? Paso. Zehaska, nok idatzi zuen Romeo eta Julieta? Paso. Paso. Shakespearek, Europako zein herrialdetan dago Zaporina? Dinamarka. Ukrania. Zein da Enrique Villarreal, Komodina. mentariz musikariaren izen artistikoa? El Drogas. Hau da, zera, hau. 64 puntuk ies egin digutelako bestaldera. Eneko Tamaren aldea handituta, ea puntuei eusten diegun. Animo bikote. Guazten denpora. Zein zuaitzen adarrekin egin ohi dira makilak? Aitze. Urritza, gorputzeko zein ataletan ez duten lumarik putre dosai arreek?
Lepon. Buruan, bazkalosteko zer bezain usain gozoa du Mikel Urdangarinen kantak? Kafea. Osondo. Polita bestia, Kalosteko kafeak bezain. Usain gozoa daukat. Eta kafe hartzen ari ginela, puntuak ere bestaldera egin dute, oso garrantzitsua sokatiran, eta hau ere urrezko araua da, erantzunak bizkor botatzea, paso egiteko bada ere, egin paso bizkor, alik eta puntu gutxien galtzeko. Eneko eta initze, animo. Guazten denpora, zein telesaileko aktoreek jarriko diote ahotsa bizipoza elkartaren 3. diskoari? Paso. Guazten, zenbat izki ditu txutxumutxuka hitzak? 16. 13. Zenbat aldiz irabazi du Max Verstappenek bat formulako munduko txapelketa? 3. 2. Zer da pisutsuagoa, kilo bat luma edo kilo bat berun? Berdinak. Osondo. Ez beruna, berdina, baizik. Minutu bat, gutxixeago, sokatira burutzeko, eta markagailua erabat iraulita daukagu hemen. Egia da, ez alde batean ez bestean ja komodinik ez dagoela, beraz. Galderek agintzen dute orain. Eta Eneko Maren, guazten denpora, ze urtetan hasi zen lehen mundu gerra? 16. 14. Zein euskal lurraldetan dago Pobez? Araba. Osondo. Jarrai dezagun, guazten denpora. Amaitu zara zaharra, eguzki eta euria, Erromako? Zubia. Osondo. Eneko Maren, denpora. Zein instrumentu jotzen du Ara Malikianek? Paso. Bibolina. Zein da 8. musika nota? Do. Ez dago? Zenbat kilometro orduko abiadura har dezake saguzar arrunt batek? Paso. Eun, zein da Extelen ikurra? Plus bat. Isa bat, zein koloreren izena darama Moskuko plazarik ezagunenak? Gorria. Osondo. Eta gorriak ikusi ditugu azken txanda honetan 84 puntu galduta. 16 segundo, orainik ere, eta Enekok eta Initzek ondo dakiten moduan, hemen erabakita, ez dago ezer oraindik. Ea ba. Guazen denpora, zenbat urte bete ditu euskaltzaleen topaguneak aurten? 25. Osondo. Urrea balio duen erantzun zuzena. Eneko Tamaren beste hainbeste behar dugu. 12 segundo. Guazen denpora, ze musika tresna jotzen du Asier Villalibre futbolariak? Trompeta. Osondo. Ez sokatira ikusten ari garen. 9 segundo ariketa bukatzeko 40 puntuko aldea. Ea ba. Guazen denpora, Eskandinaviako zein herrialde ez da Europar Batasuneko kide? Serbia. Norvegia. Zenbat silaba ditu? Eta esan dugu, erabakita ez zegoela ezer, sokatira amaiera estu ikusi dugu ikusgarria honetan. Zorionak, bibikote inoski, baina txapelduna bakarra data, Enekok eta Initzek 181 puntu, Enekok eta Marenek 180 Hau sokatiren ez da ezer. Hau sokatiren berdinketa bata, beraz Eneko Ainitze gaur be egin duzuen lanagatik, txalo zaparra da! Urra! Eta esan dute gaur saioa asterako Goierritarren konkista izango zela gaurkoa, Eneko eta Maren, finalera heldu gara. Ondo? Bide ona hartu dugu sikiera, bakarrik mai osoa zuentza duzuela, lan ona egina gainera sokatiran, 189 puntu irabazi dituzue, beraz, diru zakutxe hori ja estrenatuko dugu, 189 euro badituzu irabaziak, baina argi, ze gaur, zakuan, jokoan ditugu, 13.191 euro! Bihotzetik atera zaio Mareni. Hostia, esan du. Claro, Zer egin? 1.000 Diru euro. horrekin, Zer egin, pentsatu zui, Pentsa, zakua eskuratuta Maren? Aurreztea. Aurreztea. Gero ja pentsauko dut zein. Oida. Zago zuen ametxik orain horrela. Janari erosteko eunero. 3.000 eurorekin? Ez, hombre. Patata mordoak. Viajen bat. Launekin udan. afari hon bat. Hori bai, ja Eneko hasi da animatzen, ondo. Bale, 3.000 euro, adi, ia zagertatzen den zakuaren bilan, bueno, esan dugu, kultura. Antropologoa izan da. Kultura, euskal kultura. Maite dugu, historia bebai, euskara bebai, egin dezagun jolaz. Zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak 3 herri izango dira, adi. Gernika, Sara, Oñati. Garrazik akaban dugu.
Euskal Herriko hizkuntza, kultura eta historian esanguratsuak izan diren 7 kontzeptu emango dizkizuegu, eta zuen egiteko herri hoietako zeinetan gertatu zen kokatzea. Izango da. Ea sortea dauen, Eneko Maren. Azteko prest? Bai? Ozen. Aberri eguna. Gernika. Ez da gute daika. Gernika, oia. Jarri. Gernikan, jarri dugu. Bigarrena, Euskara Batua. Oinati ez da izango. Oinati ez. Sarare ez, te uste? Nik Gernika jarriko nako dize. Jarri. Ez da gute daika. Gernikan jarri dugu. Bombardaketa. Gernika. Hau bai, Gernika. Gana Gernika barri bai. Gernikan jarri dugu bombardaketa. Eta badaukagu beste kontzeptu bat, Jose Miel Barandiaran. Eta ondarra, bere etxea, Sara. Eneko zalantza barik, Bai. urrengo kontzeptua, korrika hasi. Hiruretako baten. Astea, korrika. Korrika hasi. Uste paralden dala, baina uste Zunik zama, bezkizteit. Hain zuzen be, lehenengo, Leiztioko korrika. Lehenengo korrika, Lehenengo korrika. ez dakitzen. Oinati izan daike. Jarri oinate. Zer ez izan. Jarri oinate. Bai. Bai. Hola. Eusko ikaskuntza. Eusko ikaskuntza. Ez dakite. Ez da gute daika. Nik ezakit Saran unan ez zen. Sara paralden baina. Nik ez dakitze jarria. Nahi jarruko nuke Gernika behize. Bai, Ez dakit. jarri. Gernikan jarri dugu, Azkena. urriko azken astelena. Azken astelena. Azken astelena. Ez dakit ba. Ez da gute daike. Nik ez. Azoka. No, azoka. Azoka. Nik ez dakit. Zuk esan? Oinati jartzet. Ez dakit, Ez da gute. Igual Sara. Saran? Bai. Zora jarriko. Bai. Jarri dugu. Beste moduz, kontzeptu batzuk ezagunak egin zaizkizue, beste batzuk ez horren beste. Oida. Gure pixukideak akau imegu, porque oinatikoa. Garazti oinatiarra da. Bai. Etxien egongo da. Edo ez. Edo txaloka. Igual. Espero baiet. Erosketa zerrenda egiten. Hori da. Amaitu Badakielako mila zakuarekin zoaztela etxera. Garbik eta guki maitxeula apuntatzen. Hori da. Bueno, Maren Eneko, baz gaitezen, bidaia egiten herri-zerri, Jose Miel Barandiarain, ataundarrari ukitu dio izenak. Eneko zergaiti jarri duzu Saran? Bere etxen izena, Sara dala. Ene mona bere ondon bizia. Bai, Barandiaran, Sara? Oso ondo. Eta hala du izenak hain zuzen, Jose Miguel Barandiaran, Sarako herrian erbesteratu zelako 36ko gerran. 54an itzuli zen Hego Euskal Herrira. Eta, hegoaldeko etxeari izena jarri zion. Bai. Oso ondo. Bombardaketa esan didazue, Gernika. Baren, bai? Bai. Badakizu? Bai. Eneko bai? Ustez bai. Bai. Bombardaketa 1927ko apirilaren 26an oso ezaguna, aurretik beste herri batzuk ere bombardatu zituzten, fasistek, baina Gernika bombardatu zuten? Bai. Hala izan zen, 37ko apirilaren 26an, bai. Azoka egunez, sarraskia egin zuen abiazio naziak. Bueno, simbolo da Gernika. Mundu mailan. Korrika hasi. Oñatin, jarri dugu. Bai? Bertan hasi zen,
1980an. Xavier Amurizak idatzitako kantuarekin gainera. Oñati Bilbo, lehenengo korriko hori. Aberri eguna, gure galdera zen, frankismo garaiko lehenengo aberri egun publikoa. Noiz izan zen, Gernika izan alda? Osondo, 74an, trukakia. Agertu zaigu, trukakiak. Eske nahi urriko azken astelena. Akoratzen naiz, garazitazeko horren izela ustet. Oñatik ati garako. Oñiskezakit. Ordu nahi zu nahi, zukera baki. Urriko azken astelenarekin zalantza egiten ari gara? Bai. Saran daukazu, Daukazu, Bai. Oñatira moitza. Bai. Oñatira mugituko dugu? Bai. Bai. Urriko azken astelena mugitu egingo dugu Saratik. Eta Oñatin kokatuko dugu. Egia esan, azoka garrantzitsuak izaten dira urriko guztiak, herri honetan, baina garrantzitsuena urriko azken astelenekoa. Ondo aldatu aldugu Oñatira? Gernikan zen, eta Euskara Batua bai Arantzakun sortua eta Eusko Ikaskuntza de Oñatin sortua. Ibili gari dago, zakuaren atzetik, tomate herri izen, hori bai finalean protagonista bi herri, A Town, eta... Iria Zabal, noski, eneko tamaren sekulako finala jokatuta, eta hurrengoan segitzeko aukerarekin €190 Bai, divertitzena, por favor,